Arratsaldeko 5:30 irten da betiko Carmen Gisasola Arabako kartzelatik. Gorrotxategi eta Bizkaia komandoetako kidea izan zenean egindako atentatuengatik zigorra betetzen ari zen. 1980ean atxilotu zuten Frantzian eta 2001ean estraditatu zuten. Ordurako, etatik kanporatuta zegoen agintaritzaren estrategiatik urruntzeagatik. Azken urteotan Langraiz bideko aurpegi esanguratsuenetakoa izan da. 2009an Urroso Losistiagak eta berak etari borroka armatuaren amaiera eskatzen zion gutuna idatzi zioten. Duela 2 urte, gaur 8 elkar bizitzari buruzko eleberria plazaratu zuen. Eta iaz, Rosa Rodero Joseba Goikoetxea etaren biktimaren alarguna besarkatu zuen eraildako sargentu nagusiaren egonaldian. 2014ko abenduan eskatu zion Auzitegi Gorenak Auzitegi Nazionalari markinarraren zigorra aztertzeko Estrasburgoko epaia kontuan izan da. Ia urtebete geroago, Frantzian betetako kartzelaldia aintzat hartu eta Gisasolak zigorra bete duela diote epaileek. Ekainaren 4an bete zuela duela ia 6 hilabete.